Bakizu ez zer den hau? Hau, Brasilgo instrumenturik famatuenetarikoa da. Maraka bat da. Eta gaur hau egiten irakatsiko dizuet. Honetarako beharreko materialak hau dira. Arroza, bi jogur pote, kola edo zeloa, uraizak, arkatza edo bolioderrafoa, eta koloretako papera edo zuek apaintzeko erabili nahi duzuena, zuen marrazki bat edo nahi duzuena. Hasteko, bi jogur poteak garbitu eta lehortzen utzi. Gero, poteak apaintzeko erabili nahi dugun papera hartu, erditik zatitu, ondoren, pote bat hartu, eta muturrean hau tapatzeko boligrafo hartu, erabiliko beharreko paperean jarri, eta markatu. Bi pote direnez, bi aldiz egin beharko dugu hau. Hartu. Eta markatu. Ondoren, uraizak hartu. Eta markatutako tokitik moztu. Ikusten duzue, gutxi gora berako neurria hartu dudala. Ondoren, beste paperarekin berdin egin. Nik paper hau aukeratu dut, baina zuen nahi duzuen aukeratu dezakezue. Lehen erakutsi zuen bezala, nahi duzuen marrazkiak edo. Ondoren, gorputza estaltzeko gutxi gora berako neurria hartu eta kola edo zeloa hartu eta potean itxatsiko dugu. Lehen moztu dugun oinarria hartu eta azpian itxatsi. Sobratzen zaizkigun eskinak uraizekin moztu. Eta beste potearekin berdina egingo dugu orain. Pote hartu, beste papera hartu, gutxi gora berako zati bat hartu, kola eman,
bipotearen gorputzari txatxi. Jorratzen zaizkizuen eskinetan soberan dauden eskinak guraizekin kontuz moztu. Ondoren, beste oinarria hartu eta beko partean itxatxi. Badauzkagu bipoteak ja. Orain, falta dena bipote hauek itxastea da. Baina lehenengo arroza, soinu egin dezan, arroz pixka bat botako diogu barruan. Ez da behar arroz askorik ere ez. Gero, konturatzen zarete, poteko puntek forma berdina dutela. Orduan, jartzen dugu bata bestearen gainean, zelo pixka bat hartu, eta zati bat moztuko dugu. Biak ondo jarri, eta zeloa itxatxiko, zeloa ipiniko diogu. Eta badaukagu gure instrumentua.